hori postu digu, astelena. Da bueno, barrian izateko, aige ala, pixkanaka biditen, azpeitilean eba txapikin azigen dula, olatzegin zehiu, gaur, hire onkeitu horretekin dano postu egitu, gaur, zelebratzeko egune, hau, ondo pasatzeko, disfruta hau. Da bueno, ba, bakarrik izan, ba, gaur disfrutau, ondo pasa, eta gilletik aurrea, ba, segi merdeula, oain arte bezala xe, pixkanaka, bagoitzek berie inez, hemen hileran dazuken abargazki hau danak bagoitzek berie kendu arte, eta bueno, iker, euke, onuzko gau eukiko egin, eta kendu zek argazki eta egiteko erxateko baino lehenik da behin hori horako barrena bero bat egin zenatik dio jonda izutela guztioik eta hortik aurra, bo bueno, hainbeste buru, hainbeste begi asfaldi ikusiako arte ezagun pilo bat ikusite, ba egin esan ea gaur zailokiko baldin baiante eta tozten honetan poliki ditano binoteko bero egizetan eta hortik aurrea, ba hori espetxin pasaudetan denbora guztiontan era batea edo bestea ba, inderrak bihandu dizkizuten guzti joi, arras berritzen lagundu dizkizuten guzti joi, ba, nire eskerrik berun eman nahi dizkizuten, ba, egin izan benetan, hango egon aldike pasatzeko, ba, hoxe, ba, ikirarri lagundu ditelako. Eta zentzu berin, baita ere, ies egin behar izan ean egunetik gen, ba, etxekun mundu nontzaten guzti joile, ba, hori, beste egin beste eskertu nahi dizkizuten. Eta hortik aurrea, ba, hoxe, ba, zazpi urte ondoren, ba, egite zen, ba, hemen aurkitzie, ba, gautze harraek, baino, ba, hori, baruen sentitzen, ba, zapore gazi gauza aurre egite zen, ba, hemen geratzek, eta, bueno, jarrait ezagun aurrea, eta, ea, datuzten, hile betitan, noten boratan, ba, egoriek, ba, hobe egiten, eta, bueno, gero, behu bintzen sinistean behau, segur gortuko dula, ba, beraz, ba, jarrait ezagun, zentzu, berien, ba, aurra zibidez. Venga, Iker! Venga, venga.